dira lehenik guk gabiltzen dugun zer bada, ibilean esan nahi du, martxan edo ibilean gabilerik. Hori, ibilean azken finean ibileko lan baten hori esan dute. Abia kontu izan dinetik bukaera ino, esan nahi dut, hau fase bat hemen bukatzen erauzten dut. Nago, oso zigut, pentsatzen dut, hau fasea bukatu dela, beste gauza batzutera lotuko gaitzela. Eta nirekin hemen nire musikariak duela guztien bat urtea nirekin daude. Nire hautzen legin galetzen dut, erak nire semeak izan ditezik. Bat, ja. Eta orduan, haueri eskarron bat egiteko ere esan edo, eskarrona egin dute, bintzat ez saiatu naiz. Hauek izan direlako nire partaide beno gehiago, nire lagun eta laguntzaile eta azken final musikari oso errebeak, nahiz oso gazteak izan. Eta hori zen, pixka den errugua, egun izan pentsatzen gula urte pare bat, pixka berri bat, kantu berriekin eta hori egin. Baina, egi esan, eta arterek ondo marratu duen bezala, nirea ez da estudio bat lasartzea eta grabatzen, zinez, bezki pasatzen dut. Eta orduan, nire burodi galdera egin nion ez zer, eskaini jendeari, edo entzuna duen gauza bat, arte du izanik edo, eta gero, dozena urteko egitera honen, konklusio ez dara, eskaintza hori egin, denik niri, eta gero, eta gero, ez dakit banik, entzulegoa eskartzeko ere bai, diskoan eskarretan iotan bezala, entzulegoi gabe, publikoi gabe, gu ez gara deus, nire ez deus, hori guztiak sartzen dira diskoen egiteko asko.